Uztailaren 1-tik 5-ra esan dezakegu Getxok jazzaren erritmoetara dantzatuko duela. Ez da horrela, Iñaki? Bai, horrela da, bai. Bueno, Iñaki Zaitua Getxoko jazaldi honen zuzendaria da, antolatzaileetako bat. 34 urte asko dira, ez? Zertan aldatu da, edo apur kontatu, zelan hasi izan, eta zertan aldatu da 34 urte luze hauetan? Bueno, aldaketak asko egon dira ordutik ona, komentatu behar da, hasi zenean Iñaki Unaren jai batzordean barruan hasi zela, Algortako Portu Zarran ziren kontzertuak, eta bueno, ordutik ona, adibidez tokiak asko aldatu dira, egon da Trinitarioen aparkalekuan, Fadurako frontoietan, San Nikolas plazan, hainbat tokietan egon da, eta orain dela ja apur bat 10-12 urte hemen Algortako Bihotzalai plazan izaten dira kontzertu nagusiak. Aldaketak asko izan dira, baina nik uste direla ja 6-7 urte apur bat jazaldia nahiko finkatuta dago. Daukagu alde batetik gazteak zehatzen gara laguntzen, bultzatzen, bai 3. milurtekoa atalaren bidez, bai talderiaketaren bidez, eta gero bestetik ja apur bat beti bezala kalitatea, entzuten den musikaren kalitatea eta aniztasuna beste ezaugarriak dira gure jazaldian. Hori galdetu behar nizunet, azkenean hasieran esan dituzun aldaketa horiek, eszenatokia eta abar, izan daitezke igual formaren aldetik dauden aldaketak, baina oinarrian ere aldatu da, dinot, da nazioarteko jaialdia, talde oso ezagunak, baina gazteek ere lekua dauki, ez? Eta gaur egun hori oraindik ere mantentzen da? Bai, mantentzen da eta jarraituko dugu mantentzen. Bai, nik beti esan dugu, jazzaren izar nagusia horiek egon behar dira hemen Getxon, baina noski egon behar dira, beste talde asko, hain ezagunak ez direna, baina normalean bai oso nahi direnak. Horregatik beti urtero dauzkagu talde euskaldunak, atal baten edo beste baten, beti dauzkagu estatu mailako toki desberdinetako musikariak, Europar musikariak, mail guztiko musikariak dauzkagu. Aurten nondik etorriko dira musikari horiek gehien bat? Bueno, badauzkagu Ipar Amerikako musikari ospetsuak, eta talderiaketa esan dudan moduan, bai Europar hainbat herrialde desberdinetik datoz, bai Italiatik, Finlandiatik, eta Poloniatik, eta laugarren taldea Galiziatik dator, aurten talderiaketan. Gero lehen esan dudan moduan, Mikel Bikani Zornotzako gitarra jolearen taldea izango dugu, edo Leioako Biban izango dugu bai, talde euskaldunak, Bartzelonatik izango dugu este talde bat, Jani Galiardi trio, esan dudan moduan hainbat toki desberdinetatik etorriko dira. Getxoko jazaldi hau izango da lehenengo urratsa, ze gero hortik beste 3 jazaldi etorriko dira, ez? Bai, hori gauza, bai, uztailean, ja dira urte asko bai, zeren, Gasteizko jazaldia bai aurten 34 urten betetzen ditu, eta Donostiago jazarrena, ez dakit 45 urte betetzen ditu horten. Ja, direla urte asko, uztaila dela Euskal Herrian jazzeko eukitzen dugun momentua. Baina, esan behar dugu bai, uztaila aparte, Euskal Herrian jazz asko entzuten dela urtean zehar. Ez da momentu hori, jaialdiko momentu hori, baina, adibidez Bilbon daukagu Bilbaina Jazz Club, astero dago kontzerturen bat, Donostin bai dago Altzerri eta Bipop klubak, gero Elorrio egiten du beste jazzaldi bat azaroan, garaz blues jaialdiak badauz bai hemen Getxon, bai Tolosan, bai Elorrion, ez nahi dut musika mota entzuteko aukerak dauze urte osoan. Eta publikoaren aldetik Euskal Herriko publikoak badaki jazzaren inguruan, aditua da? Nik uste dut baietz, normala denez urteak pasa, jendea ohitura hartzen du kontzertuetara joaten eta horrela aditua egiten da. Nik uste dut bai, gaineran lehen esan duen moduan urtean zeharein bat aukera daude jazza zuzenean entzuteko eta jendea joaten da. Eta nik uste dut bai, diskak erosten dira, nik uste dut bai, esan aldogula publikoa aditua dela eta gainera esan behar dugu bai betidanik Euskal Herrian musikari asko irten direla jazzaren bidean aritzeko, orain dela 15 urte alde egin behar zuen, bai Bartzelonara, bai Madrilera euren bidean jarritzeko, gaur egun errezago da, adibidez Donostian daukagu musikene, eta hor nahiko oso musika eskola majo dago, eta aukerak gero eta gero daukatu. Erreza da zuentzat nazioarte mailako talde ezagunak Getxora ekartzea? Bai, nik esango nuke. 34 urte asko dira, pizu hartu duen jaialdia da?
Bai, nik uste dut baietz, jendeak etorri nahi duela Getxora, hombre, hor da, bi arazo dauz, alde batetik dirua, hori beti izan da eta izango da arazo bat, eta gero beste batetik datak, gure jasaldia, bueno, ja gaur esan aldugu, datorren urteko jasaldia noiz izango den, eta orduan bai egia da, bueno, taldeen jiraketa, batzuk sartzen dira gure datetan eta beste batzuk ez, eta orduan, bueno, baduz talde batzuk ezin izango direla etorri horregaitik, baina, bueno, talde musikari, talde asko dago jiran eta beti izango dugu talde onak gure kontzertuetara ekartzeko. Eta eurek bai noski beti nahi dute, normalean edonon joan. Eta egia da ja, Getxo ja urteak pasa, aprobar referentzia bihurtu dela. Aurtengo jasaldira bueltatuz, zer da taula gainean, hemen oraindik muntatzen dauden taula horren gainean ikusiko duguna? Bueno, hemen jasaldiko zenatoki nagusian gauz, eta hemen egunero bi kontzertu izango dira. Lehenengo partean talde lehiaketaren taldearen kontzertua, eta gero bigarren partean izango dugu, aurtengo izar edo izen ospetsu horiek. Hor izango dira beste azbeste, Charles Joyce bere talde berriarekin, Parlamentako saxofolean, Jerry González eta Fort Apache Band, Latin Jazzen talde garrantzitsuena, Dave Douglas, trompeta jolea, Didi Bridgewater izango dugu bai, abeslari oso famatua, orain dela gutxi Billie Holidayen omenaldi bat egin duela bere disko berriarekin, eta amaituko dugu David Sanborrekin, hau bai, saxo jolea, milioika disko saldu ditu, hainbat Grammy irabazi, eta hemen Getxon bai bere disko berria aurkeztuko duena. Baina hau estenatoriki bat izango da, baina horietaz gain beste batzuk ere egongo dira, ez? Hori da, bai. Hau da, hemen Bihotzalai plazan gauz, baina badukagu bebain hirugarren milurtekoa Algortako Metro plazan izango doguz kontzertuak egunero, arratsaldeko 7:00 eta doainik. Hor izango doguz, adibidez, Mikel Bikandi, egongo da Leioak Biban, eta hor izango dugu bebai, Bartzenatik datorren Jani Gagliardi trio. Esan behar horrez gain, izango dugu La Martxin Band Getxoko eta Bilboko kaleetan zehar, gure giroa hortik zabaltzen, erakusketat izango dugu, argazki erakusketa bat, Algortako Zatiztegi kafean, eta egunero eguna amaitzeko, jam sesionak izango dugu, Algortako Piper Cyrus Puffen, probatori sesio hori, goizeko ordu 12etan, edo ordu 12:30 arte hor izango dira, musikariak bere lana amaitzen. Gogoratu jendea jakin dezan, zelan etorri, noiz diren ordutegi horiek, noiztik nora egingo den jasaldi hori? Jasaldia orain uztailean izango da, 1:00 egunero izango dugu kontzertuak bai 7:00 Algortako Metro plazan eta bai 9:00 hemen Bihotzalai plazan. Eta, Algortara etortzeko, bide errezena, metroa, horrela erreza da, zeren kotxez, posiblea da, baina, probat zailago aparkatzeko eta, baina, noske jende guztian amatzen dugu gurera etortzeko. Sarrerak eskuragai, nun eta ze preziotan? Prezio sarrerak bakarrik hemen Bihotzalai plazako kontzertuak ordaindu behar dira, eta prezioak desberdinak dira, segun eta eguna. Nik uste dut 12-20 eurora dauz prezioak, eta badeukagu bai, abono bat jasaldi guztira sarrerak hartzeko. Eta gero eskuratzeko, BBK sarearen bidez, bai internetez, telefonoz eta kutsasainetan, edo kulturetxearen bulegoan eta telefonoan. Eta Iñakiren gustuen arabera, zein izango da aurtengo altxorrik eta preziatuena? Jendak zer ezin du galdu? Hombre, nik uste dut guztiak dira oso interesgarriak eta hor bakoitzaren gustuen arabera doa, baina nik uste dut aurten lehenengo kontzertua Charles Joyce ostegunean izango dugun kontzertu hori oso interesgarria izango dela eta batez ere oso jazadituentzat hori ezin galduko bada. Uztailaren 1-tik 5 jazarekin hitzordua hemen Getxon. Hori da.